todo esto Alba que García. Se propone ahora, ¿por qué no se ha implementado los últimos 8 años de gobierno? Vamos a ver. ¿Usted me quiere decir que los últimos 8 años de gobierno esto ha sido todo un desastre? Debate interesgarria eta jarraipena ere itzela, ahazen olako maila edota maila eza erakutsi zuten Bart gauean lehendakari gaiek etira. Askorako mandu eta segiko du zalantzari gabe, gaur horri helduko dugu. Ze uste zenuten libratuko zinetela kontunetaz, ez guk ere zenon espera. Todo en torno al nuevo estatus que queremos. ¿Pero qué es nuevo estatus, señor Ochandian? Pues las bases y principios ya están puestas encima de la mesa en acuerdo. El acuerdo entre nacionalistas que tienen entre ustedes, que excluye una parte de la sociedad. Fíjese que el siguiente parlamento va a ser abrumadoramente abertzale y soberanista, por lo tanto, yo creo con que... Con un 22% a favor de la independencia. Perdón, al mandato democrático de la sociedad vasca se le debe un respeto. Eta bai, galdetuko duzue, maskulinitate tailerraren beharra izango da Gasteizko legebiltzar berrituan, ba, ziurrenik bai. Aproxima mucho al salario mínimo interprofesional sin aportar nada a la sociedad. Yo creo que se para integrar a esas personas, señora Gorrotxategi. Espero no es que por otra cosa, es que tienen que integrarse, porque si ganan 1.100... Ni nadie en su entorno lo necesite sí, nunca, pero es que... porque si no... Argi, alakoak esan eta bihar amunean norberaren jabetzak publiko egiten direnean saltxara izaten delako, edo akaso bozka emango dizutenei bost ajola zaie. Politikak ere alde ilun hori izan dezakelako, edo nola ere, goazen espirituari ez dakit, azken aukera bat ematera. Apirilaren 21a gainean dugu, eta... Gu ere, ba, horren atzetik bagoaz, datozen garaietan erabakigarri izango den ganbera, erabakitze eskubideak ere, eramango ote gaitu Madrila eta bueltan berriz ere atzera, ez dakigu, ez dago kristalezko bolarik, baina saiatuko gara aktualitateari egunero bezala, heltzen. Ez, gure ereduak antagonikoak direlako, ez da? Pradalesen eredua eta PNV-ren eredua privatizazioen eredua da. Eta, bueno, gure Osakidetzako egoera orain da bere responsabilitatea, ez da gauza magikoa, ez da? Da, bueno, da ondorio. Orduan gure eredua zein da, ba, bueno, pues, publikoa, kalitatezkoa eta itxarun zerrendak amaitu behar dugu, lehen arreta indartu behar dugu eta lan baldintzak hobetu behar dugu. Hau da gure eredua, ez da? Bueno, hitz egin guztiekin, ez da? Baina, bueno, argi dago, PNV-ren esan dudan, ez da? Ez daukagu eredu, gure eredua oso desberdina da eta ez egingo dugu Pradales jaunari lehendakaria. Baina hitz egin guztiekin eta espero dut politika progresistaz egitea Eusko Jaurlaritzan. Alba García Sumarren zerrendaburua zen hori entzun berri duzuen bezalaxe eta besteak beste ideian nagusi bat nabarmendu du. Azken egun eta orduotan Eusko Alderdi Jeltzaleari eta Pradalesi oposizioan egoteko garaia heldu zaiela. Ez dakigu hortaraino helduko garen, baina horri buruz galdetu nahi diogu noski baietz, gabon asteko eta behin Handeka Larrea Sumarren izenean gaur geurean kolpez-kolpen. Alba Garziak esan dako hau, ala izan daiteke, Pradales eta Eusko Alderdi Jeltzalea, ezoiko moduan, aurrenekoz, behintzat azken garai historiko honetako Gasteizko exekutiboan oposizioan ikusi alditzakegu? Legoke gaizki ez da, baina... Bueno, ikusi behar ditugu, itxaron behar ditugu, aber, igandeko emaitzak. Eta orduan, bueno, pues, ikusiko dugu zen olako gobernuak, edo zeinek diren, irekitzen diren aukera horiek. Albak esaten du, azpimarratzen du, EAJ-ak egiten dituen politiken gatik, politika konservadoreak, privatizazioak, externalizazioak, ez dira gure proposamen politikoak. Beste eredu daukagu, eredu politikoa, gobernantzarako eta politika egiteko, eta dira, zerbitzu publiko duin eta indartzuak, eta berreskuratzea,
gobernu horrek, PSE eta EAJaren arteko gobernu horrek, galdu egin duena, hau da, bai osakidetzan, bai etxebizitzarekin, bai turismoarekin, bai hezkuntzan, galdutako burujabetza, ze azken finean, holan gobernatzen da, eta guk ulertzen dugun bezala, gobernu batek zerbitzu publikoak babestu behar ditu, eta are gehiago handitu eta edatu eta esperientzia ikusita, pues bai, guri gustatuko litzaiguke Pradales oposizioan egotea eta beste gobernu aurrerako bat egotea. Eneko Anduezak paper garrantzitsua jokatuko du hortan. Alderdi sozialista nola ikusten duzu? Egia da neko diskurso bronkoarekin ikusten dugula. Temperatura igo eta igo gainera, Bartak gaueko debatean hori agerian geratu da. Alderdi sozialistak badirudi ez duela gobernatu. Ez dakit nola ikusten duzuen, jokaldi hau hauteskunde kanpainarako den soilik, ala berriz ere, Ajurianeako paktu hori bermatzen segituko duten eta orain arteko gobernuari segida eman. Bai, kanpaina guztietan Alderdi sozialistak egiten du gauza bera, ezta? Antzerkia eta badirudi ez dagoela gobernuan, edo ez dela egon gobernuan, eta guztiok dakigu ze haiek argitasunez esan dute kanpaina osoan eta aurre kanpainan, euren apostua irmoa dela EAJarekin gobernatzea. Ez dute ikusten besterik, orduan oso argi dago, Andueza eta Alderdi Sozialista hauteskunde hauetan proposatzen dutena da daukagun gobernua, daukagun Eusko Jaurlaritza mantentzea gure galdera gainera zilega eta gure zalantza dira egiteko zer jarraitzeko dagoen bezala gobernu hori onartuz EAJaren politika horiek atzerako ja kontzerbadorak edo aldatzeko zerbait. Ezin da aldatu gobernu bat gobernuan egonda eta ezin da agertu hauteskunde kanpaina batean orain proposamen batzuekin, proposamen marabillosuekin, osakidetzarako, etxebizitzarako, turismoak sortzen dituen arazoak konpontzeko eta aurreko lau urtetan ez egin ezer. Eta hori da Alderdi Sozialistaren kurrikuluma gobernuan. Kurrikulumaz gehiago hitz egingo dugu, baina Madrilen akaso, Sánchezen Alderdi Sozialista eta Anduezarena itxuraz Arabaizkaia eta Gipuzkoan, non dago desberdintasuna? Ze harremanak biekin izan badituzue? Pues hori ikusten da, Sumarren papera estatuko gobernuan. Eta han ikusten da, bueno, zer egiten dugun gobernu horretan, zer egiten duten gure ministroek, eta bereziki aipatu nahi dut Yolanda Díazen lana, ezta? Lan ministerioan. Eta harri ikusten da, nola alderdi du indar progresista batek bultzatzen ditu neurri progresista, PSOE-rekin. Zer egiten du orduan Alderdi Sozialistak hemen gobernuan onartzen ditu EAJaren politika guztiak. Eta are gehiago esango nuke, ze orain Alderdi Sozialistak kudeatzen du etxebizitza eta turismo sailak, ezta? Ikusita zein den egoera etxebizitzan, eta ze arazo, guretzat arazo politiko bat da, zeinek arazoak dituzte adibidez, pertsona gazteek alokairu duin eta merkea izateko, eta zer ez du egin azken lau urteetan Alderdi Sozialistak, edo turismoari behida, ikusi ezagun adibidez, pues Donostiaren egoera sortzen den ondorio txarrak eta ni batik bat. Zer egin dute azken urteetan Alderdi Sozialistan, bueno, pues espekulatzaileen esku utzi dute geurea dena, hau da, politika publikoak, hau da, gure burujabetza. Guk proposatzen duguna da berreskuratzea geurea dena, hau da, zerbitzu publikoak izateko proposamenak egon daitezke, baina borondate irmo batekin, eta berreskuratzen dira, berreskuratu behar ditugu gobernuan edo eusko legebiltzarrean, baina irmotasunez, ezin da merkatuari oparitu geurea dena, eta Alderdi Sozialistak egin du, eta ezin duelako dagoen gobernuan beste gauzaren bat egin, edo nahi duelako, orduan bi arrazoi horiek oso kezkagarriak dira, eta desde luego geuretzat ez dira eskerreko politikak. Edo nola ere, estrategia aldatuko balu Alderdi Sozialistarekin, alako bloke baten partaide izateko preste zinateke?
giro estrategikoa guk politikaz hitz egiteko eta gure programan agertzen diren proposamenei buruz pres hitz egiteko eskerreko indar guztiekin, baina egiteko zertarako, zegoen mai gainean jarriko genuke, hauek dira gure lehentasunak eta hasteko etxebizitza da lehena, nola konpondu sortu den alderdi kasu honetan Euskalderdi Jeltzaleak sortu den arazoa errekurrituz lege bat eta alderdi sozialistak ez duen zerabili utzebizitzako euskal legea, hori izango litzateke gure lehentasuna, zerbitzu publikoa eta etxebizitza merkea adibidez prezioak murriztuz edo etxe utzik merkatura irtetzen. Hori da lehenengo urratza, lehenengo neurria litzateke akordio bat heltzeko. Bigarrena Osakidetza litzateke, hau da, nola konpondu Osakidetzan ematen den egoera gestio arazoa. Kurrikulumaz ari ginenean hain zuzen ere horri heltzeko asmotan etxe bizitzaren auzia aurreratu duzu, Osakidetzan zer demontre gertatu da Osakidetzan, ze bart gaueko hautagaien eztabaida horretan etzen oso ondo ulertzen nork duen ardura eta nork egin beharko luken konponketa, neurri sorta ezberdinak, ikusten zen aho batez Osakidetza nolabait salbatzeko beharra egon badagoela, baina arduradunik ez dagoela dirudi, nola ikusten duzu auzia? Bueno, pues curiosoa da, gobernuko bikideek esatea orain ez haiek ez daukatela inolako ardurarik Osakidetzaren egoeran, ez da egia, esan nahi dut gestioa haiek egin dute, euren gestioa, gestioaren akatzak, gainera langileek behin baino gehiagotan salatu dute, lan baldintzak, kontratazioak, lehen arreta, medikuen, erizainen falta, eta orain, adibidez, Pradalesen kanpaina, oso adierazgarria da, ze behin baino gehiagotan nire burua galdetzen diote, Pradales zein alderditan dago hauteskundea honetan, ze badirudi orain Pradalesek ditu konponbide guztiak Osakidetzarako eta beste arazo batzuetarako ere, baina harrigarria da bere alderdiak egonda gobernuan ez bakarrik azken lau urtetan baizik eta iaia 40 urtetan zergatik ez dute lehenago egin zerbait konpontzeko arazoa. Eta hemen egondela izan da borondate politikoak, ez duelako nahi. EAJ-aren eredua Osakidetzarako da eredu privatizatzailea. Externalizazioak bultzatzen dituzte eta esku pribatuetan uzten dituzte zerbitzu batzuk. Zergatik haientzat errazagoa delako kudeaketa hori eta merkeago ateratzen zaie politikoki edo nolabait esateko gestio hori kanpoan edo kanpoko enpresek egitea eta hezkuntzan gertatzen den gauza bera. Bi sistema dauzkagu, bi sare eta gobernu batentzak edo EAJ-arentzat errazagoa da iaia erdia kudeatzea enpresa batzuek, ze, bueno, gero arazo politiko gutxiago. Osakidetzarekin segiaz edo nola ere, Madrilen esperientzia bat duzue, ari zarete gobernu lanetan gainera, esan genezake Ayuso egiten ari den antzerako zerbait egiten ari dela Eusko Alderdi Jeltzalea besteak beste Osakidetzarekin edo urrunegi joatea litzateke? Kampainan esan du, nik neok esan dut, eredu hori, eredu liberala Ayusok Madrilen egiten duen aspalditik, eta ondorioak oso kezkagarriak dira, da EAJ-aren eredu politikoa kasu batzuetan izan daiteke, bueno, akatzez egindako edo gestio akatzak, ez guk uste dugu, aipatzen dugu eta salatzen duguna da hori, da EAJ-aren eredu privatizatzailea da eredu politikoa eta impultso politikoa du. Eta orduan orain kanpainan ezin dute defendatu Osakidetzaren indarra berezkuratzeko 10.000, 100.000 dauzkagula edo kontratatuko ditu 2.000, 3.000 edo 5.000 mediko erizain, ze ez dute inolako sinesgarritasunik, ze euren eredu politikoa da hori, nahiago dute kasu honetan kompetentzia batzuk, eta osasuna da kompetentzia, gure kompetentzia, baina nahiago dute kompetentzia batzuk esku pribatuetan ustea, ze euren eredua delako, eta bai, Ayusoren eredua oso antzekoa.
luze jo genezake Osakidetza eta zaintza sistemari buruz hizketan, baina gaur nahikoa tarterik ez dugu, gehiagotan gonbidatu nahiko zintuzkegu horretarako tarte honetara, etxebizitza aipatu dugu, osasun zerbitzuak, zaintza, Osakidetza oroar, hezkuntza aurreratu duzu. Hezkuntzan sare bakarra, publikoa aldarrikatzen duzue, hori bideragarria da, aintzat hartuta, Euskal Herrian bizi izan den garapen historiko eta politikoa, segia da, hizkuntzaren egoerak oraindik ere ez duela izaten segitzen egoera normalizatu bat, ez juridikoki, ez bestela ere, nola ikusten duzu bideragarri, sare bakar publiko baten bidez, kurrikulum esan dezagun demokratiko eta benetan euskarazkoa izango den hori. Bai, gure proposamena da, bada publifikazioa, martxan ipintzean publifikazio prozesu bat, eragile guztiekin adostua voluntarioa izango litzateke, zentru bakoitzak erabakitzeko sare publikora pasatu ala ez, euskara indartuz eta kurrikulum demokratiko bat garatuz. Egin zen bere momentuan publifikazio prozesu bat Euskadi eta egin aldugu berriro ere. Ezin dugu onartu gizarte bezala hemen daukagu bizare eta ezin dugu onartu sare bat pribatua izatea, ze salatzen baditugu Osakidetzan privatizazioak edo etxebizitzaren merkatuaren egoera espekulatzaileak direla eta ezin du gizarte kohesionatu batean eta Euskadi gizarte demokratikoa izan da, ezin dugu onartu bizare egotea eta orduan gure proposamena da berreskuratu hemen ere gure gaitasuna, gure burujabetza, baina prozesu, kontsentsuzko prozesu batean akordatua. Eta egia da, adibidez, historikoki normalizazioaren alde ikastolek egindako lana oso nabaria izan zen eta izan da eta da. Egia da eta onartu egin behar da ikastoletan edo beste zentru pribatuetan lan egiten duten profesional bikainak direla eta erabiltzen metodologia pedagogikoak oso egokiak direla. Eskola publikoan ere, por txerto. Baina ikusita zein diren ondorioak, segregazio dela eta gure apostua irmoa da hori, ez da, zergatik ez sortu guztion artean, eta hemen Otxandiano jauna sarri epatzen du, ez da, elkarguneak, guretza hau izan daiteke elkargune, zergatik ez sortu sare publiko bat, eskola publiko bakarra, urrengo urteetan, pausuz pauso, akordioarekin, eta gainera langile pribatuak orain, eskola kontzertatuan dauden langileak publikoan sartzeko aukera emate eta garantia edo berme profesional guztiekin. Pentsatzen dugu egin aldugula eta hortik gure proposamena. Hezkuntza sare publikoaz jarduten dugun honetan, zalantzarik ez dugu horrek baduela halako eragina dauzkagun eskuduntza politiko instituzionalekin, autogobernuarekin ere zerikusia duten auziak dira zalantzarik gabe, ez bakarrik hezkuntzarena, zerbitzuena oroar, zaintza sistemarena, enpleguarena, transferentzia hainbat oraindik ere heltzeke daude, baina oroar baita aurrera begira ere sortuko diren behar izan berrien aurrean nola antolatu gaitezken. Autogobernuaren eztabaida erdigunean da, nola ikusten du Sumarrek Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari dagokionean bere garaian Gernikan adostutako estatutu hori berritu behar da, lau hamarkada igaro dira, nahiz eta kompetentzia zenbaitzu iristeke dauden, eguneratu beharreko auzia da. Osea, inolako zalantzari gabe eta premiazkoa da. Ez bakarrik zaharkituta geratu delako estatutua, osea, adibidez, ikuspegi feminista ez dago estatutuan, larrialdi klimatikoa ez da agertzen, normala den bezala, ze estatutuak bere urteak ditu, eta beste garai batean idatzia izan zen edo onartua izan zen. Guk zentzu horretan eta aurrekoekin erlazionatzeko proposamena da, bai, berritu behar dugu estatutua, beste estatutu bat, guretzat da akordio bat, itun bat, herriko ituna. Eta pentsatu behar dugu itun horretan, estatutu berrian, zerbitzu publiko guztiak blindatuta egon
beharko lirateke. Zer esan nahi du horrek blindatuta aurrekontua blindatzea Osakidetzarako, hezkuntzarako, zaintza sistema publiko baterako. Eta hori beti izango da gure, ez nuke izango baldintza, baizik eta gure proposamena. Osea, nola egin egungo estatutua, egungo Euskadik behar duen estatutua, eta sartu zaldi berean ikuspegi feminista, ikuspegi ekologista, larrialde klimatikoari nola egin aurre, baina nola babestu eta handitu, ez bakarrik babestu, zerbitzu publikoak estatutu horretan. Alderdi daramatzate azken urteetan borondatearekin, baina bueno, arrazoi desberdinengatik ez da lortzen. Espero dugu urrengo legegiltzaldian lehentasuna izatea eta guztion artean akordioa lortzeko. Gasteizko ganbera berrituko da. Denbanda demokratiko edo eskakizuna baldin badu euskal gizarteak Madrila erabakitze eskubidearen karril bat zabaltzen hasteko, estatu plurinazionalaren debatea aurrenekoz mahai gainean jarri dela, Sumarrek zein posizio hartuko luke? Bueno, guk ikusten dugu orain ematen den aukera berri bat, eta egia esan da errealitate plurinazionala orain estatuan daukagu aukera bat, sakontzeko, gure eredua da estatu federala, sakontzeko federalizazio prozesuan. Euskadi baditu abantaila batzuk zentzu horretan, ze Euskadi aurrera behidan nola baita esateko estatu erdi konfederal bat, bere egitura instituzionala konfederala da, eta orduan hau daukagu abantaila. Eta orduan, gu proposatzen duguna da jarraitza ildo horretatik federalizazio prozesuan, ze orain ematen diren edo ematen den gehiengo horrekin aldaketa batzuk egin aldira, aldaketa normatiboak eta errazteko prozesu hori. Eta gero bestaldetik guk ikusten dugu, ez dugu galtzen ere gure ikuskera edo gure begirada Europara. Beste Europa bat behar dugu, baina han ere egoteko eta han ere sartzeko, errealitate nazional guztiak errekonozituz, baina errealitate nazionalak edo nazional bat geurea adibidez errekonozitzeak, horrek ez du suposatzen estatu independente bat defendatzea, ze formula politiko desberdinak daudenez, eta esan bezala, bueno, Sumarren alderdi konfederal, federal izanik, eta kasu honetan, bai, Euskadirentzat proposamena, ez da bakarrik Euskadirentzat, baizik eta Kataluniarentzat, edo estatuko beste nazionalitateentzat, egitura federal, eta egitura federal hori sortu ahal izateko, urrats politikoak eman behar ditugu urrengo urteetan. Enteka larrea, ba, mila esker, gaur geuren izateagatik. Eta zorte hon, oraindik ere aurren dituzuen azken kanpaina egunetan pentsatzen dugunekoen nekeare izango duzuela, baina tira, datorren astelena, apirilaren 22 ere interesgarri izango dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. ¿Por qué no se ha implementado los últimos 8 años de gobierno? Vamos a ver. ¿Usted me quiere decir que los últimos 8 años de gobierno esto ha sido todo un desastre? ¿Acaso bai Osakidetzaren auzia mahai gainean dela? Ez dugu zalantzarik, izan ere, ziur askok eta askok bart gaueko debate handi hori jakinmin horrekin ere ikusiko zutela telebistaz. Zenbaki handiak ponposoak, baina Osakidetzaren emaitzak nahiko kaskarrak. Nora helduko ote gara auzi honekin? Habrá que darle tiempo. Habrá que escuchar a los profesionales para ver cómo se hace. Yo creo que los problemas estructurales que hoy se ven en Osakidetza son previos a la pandemia y que hay una gestión de 8 años que nos ha traído a este punto por falta de previsión, por falta de planificación y por falta de una política personal adecuada. Eta nola ez, RGI-aren auziare bai, etxe bizitzarekin batera biak estu elkar lotuta dihoazelako. Azen olako, saltza, gustatu zitzegun, besteak beste, emakume hautagaiek euren tokia heldu zutela eta ondo helduta gainera. Aproxima mucho al salario mínimo interprofesional sin aportar nada a la sociedad. Yo creo que se para integrar a esas personas, señora Gorrotxategi. Espero que no es por otra cosa, es que tienen que integrarse, porque si ganan 1.100... Que ni usted ni nadie de su entorno lo necesite nunca. Esta ez gutxagorako ez, de Andres jaunak defendatu zuen, defendatu ezin daitekena.
tercios, dos tercios de los perceptores de la RGI son personas que están en condiciones de trabajar y que es por ellos también, porque tienen que integrarse como todos los demás. Sí, es para hacerles un favor, ¿verdad? Ba, bai, alaxe, RGI-aren kontuak utziko ditugu alde batera, baina ez erabat ahaztu nahi ditugulako eta gainera ziurre zer esan ematen segituko duten kontuak direla hauek. Edo nola ere, analisiaren tartea dau nola ez eta Lander Iruin etzara libratuko ez, beste aste batez, hauteskunde kanpaina benetan interesgarri dagoela esan genezake? Alde batera utziko ditugu Eneko Neta, Zorioneko, beste hainbat De Andresek berak iragarki bat egin zuen Bart gauean ez genekien oso ongi RGI-a saltzeko, ez saltzeko, erabat galduarazi gintuen, deigarria egin zaiguna edonola ere sare sozialetan izan duela halako inpaktua eta baita ere besteak beste pantaila irudietan ikusiko dugu. Iñaki Irindio kazetariak De Andresen jabetzak erakutsi ditu, akaso RGI-az erraz asko hitz egiten duten politikariak egon badaudelako, baina gerora ikusi egoraneko erosoan bizi direla. Kanpaina hori begira, edonola ere, zein da balorazioa, ze sensazio, oraindik ere egun eta ordu batzuk aurrean ditugula, Lander? Bueno, nik uste orokorrean kanpaina nahiko lasaia izaten ari zela batez ere lehenengo astean. Lehenengo aste horretan gogoratu Athleticek kopako finala zeukala, gero ospakizunak etorri ziren, Gabarra etorri zen, Arrantza lehendakari ohia ere hil zen. Orduan nik uste lehenengo aste horretan kanpaina sentsazioa oraindik ez zegoela oso pilpilean, ez? Bigarren aste honetan nik uste dut kanpainan bete-betean sartu garela, atzo egon zen, bueno, ja, kanpaina giro totala, eta... Hori galdetu nahi nizun, Bart Gaueko debatea, jarraitzeko tartea izan zenuela jakin badakit, sare sozialetan ere iruzkinen bat edo beste irakurri genizun, ze balorazio egiten duzu, zer nota jartzen diozu atzoko debate hain ikusi eta telebisatu horri? Bueno, lokorrean nahiko debate lineala, ez? Agian espero genuen lokatzetan gehiago sartuko zirela, batez ere goizian zer kateak atera zituen Peio Txandiaren korte horiek, eta horren ari Andueza eta EAJ-ko jendea sareetan topere ibilitzen. Eta nik uste nuen debatean gehiago insistituko zutela gai horrekin, ez? Hasieratik boxeko Amaia Martinezek hartu zuen paper hori, eta boxek hartzen duenean pixka bat paper hori, PSE eta PNV ez dira inbeste gerturatzen bez horretara, bada espada, ez. Baina orokorrean ikustet, debate lasaia ikusi nuela, orokorrean denak ongi ikusi nituen, eta Sumarreko Alba García asko gustatu zean partikularki bai. Aipatu ditugu Osakidetza, RGI-aren auzia, pentsioekin erosmen almena, etxebizitzaren auzia. Izan zen edo nola ere, beste behin ere alako puntu erdi bronko bat Eneko Andueza protagonista ohitu gara honezkero, bere ez dakit, rock and roll gogo hauetara, hauxe, erabakitze eskubidearen harira, Otxandian hori, alako ez dakit, zerbait atera nahi zion, beste behin ere, joan den astean egin zuen bezalaxe. La respuesta es, yo soy independentista legítimamente, pero lo que estoy planteando... Sí o no, es muy fácil responder. No, sí o no. Lo que estoy planteando ahora ande con rodeos. Es llegar a un acuerdo con el Estado español, con el gobierno español. Y para eso, en primer lugar, tenemos que hacer un debate aquí en el país. Porque nos tenemos que poner de acuerdo en torno al nuevo estatus que queremos. Pero que... Erabakitze eskubidearen une hau ere gogoangarria kaso, baina alako tensio momentuak ere igaro genituen atzoko egunean zehar, Pradalesek ekitaldia bukatu berri, herritar batek alako ezakite jazarpena, erasoa, begietan kaltea bazuela. Momentu batez, debate egingo otezen ere zalantzan izan ginen, deigarria edo une gogoangarria iruditu zegu, lasestan esate baterako, informazioaren kudeaketa ze puntutaraino heldu zen, honezkero jakina da zer gertatu zen, baina momentuan, zera, esprai horrekin erasotutakoa hortu zartzen, etzen Pradales, Pradales herrian gertatu zen, eta tira, alako kontuak. Bata bestaren atzetik etorri ziren, baina deigarren egin zitzaigun Beatriz Artolazabalek ez zuela minutu erdia ere behar izan, hau alda
aldaketaren froga erakusgarri bazirudien Sher Irratikatean eta talde terrorista bai ala ez galdera horri nahi bezala erantzunet ziolako, kasi-kasi otxandian hori leporatu nahi ziotela esprai honekin egindako ez dakit, eraso moduko hau. Uste duzu, lortu dutela, etaren erabilpen horrek kaladoa izatea, ze bart gaueko debatean ez du apenas aipamenik izan, gatazkak, Sher Irratikateko galdeketa horren aritik zetorren ez dakit, nahi batek. Bueno, nik uste batzuk agian sorpresa hartuko zutela, ez? Batez ere, Espainiar politika, Espainiako medioek sorpresa hartuko zuten atzoko debatean agian gai horrek ez zuela hainbesteko tartea eduki, ez? Baina agia da hemen beste realitate batean bizi garela. Nik uste euskal gizartea Espainiako medioek markatu nahi duten erritmo hori, baina askoz ere azkarrago dela eta bortizkeriaren edo etaren komodinak ez duela lekurik jendeak argi daka, ez? Horregatik argi zen hau ere, atzoko egunean zehar debatera iritsi bitarte Anduezak eta EAJ-ko jendeak erabili zuen insistentzia gai horrekin, ez? Nik uste gai hori oso amortizatuta dagoela eta jendea tontotzat hartzea zentzu horretan komodin hori behin eta berriro ateratan, nik uste kontrako efektua lortzen dutela, ez? De hecho, ETE bateko ez da baidan, Andueza jaunak uste dira, saiatu zala Peio Otxandiano gai honekin pixkate urduri jartzen, nahiko desapercibido pasazan eta bueno, Peio Getzion erantzunik eman eta etzuen jarraipenik euki gai horrek. Diario Baskoko ez da baidan ere ez dakit gaia ateratzen saiatu zen Andueza, eta atzo, bueno, atzo egun osoan zehar ibili zen Twitterren, irratian ere uste irratiren batean entzun nuen, eta bueno, gero eztabaidan jarri izan modo polizia bai ala ez erantzun, bai ala ez erantzun, erantzun nik nahi dudana zuk erantzutea, bestela ez dut balio zer esaten didazun, inkluso gero botazion esplikazio hon bat Peio Otxandiano gai horren inguruan eta esan zion, bueno, taska dut sin tiempo esaten bezala, bueno, berdin zaitzer esaten didazun ze edo entzuten nik nahi dudana edo bosta xula, ez? Orduan, Anduezaren papera nik uste atzoko, bueno, eta kanpaina osoan izaten ari da dela nahiko arroputz xamarra eta sineskaitza dirudi besteak besteak aso Sánchezen perfila duen presidente baten babesa izateak edota ez dakite halako Madrilen den alderdi sozialistak eta Araba Bizkaia eta Gipuzkoan duen ordezkariak ba antza gutxi dute ia esan da une honetan estrategia politikoa edo komunikatiboa izango da akaso, baina bat baina gehiago hori irakurri dugu sare sozialetan, akaso maskulinitate tailerraren beharra ere egongo dela, laster, kanpainan ikusi eta entzundakoak ikusi eta Gasteizko Ganberan akaso baten batek ez dizkiolako onartuko aurrerantzean alako jokabideak. Atera ezazu, kristalezko bola, Lander, porra egiteko egunea heldu delako, ez zara libratuko. Badakigu zalantzati zenbaitzuk egon badaudela, lehen postuan Otxandiano ikusten genuen, ITB Focusen, Pradales bigarren, baina itxura guztien arabera, gaur entzun diogu Markel Olanori, alderdi popularrak babesa ematen badie, hori alderdi popularraren kontua izango dela. Nola baita esanaz, jeltzalek, historikoki dagokien eskubide, ustez dagokien eskubide hori, mantentzeko asmoa dutela. Zein da prebizioa, porra, ausartu zaitez, busti zaitez, Lander? Bueno, zaila, bola ateratzea, kristalezko bola ateratzea, nik uste argiago eta mundu guztiak argi dauka, EH Bilduren emaitzak izango dira historikoak, tendentzia korrela erakusten duelako, eta nik uste hauteskunde hauetan, udal hauteskundetan eta estatu mailako hauteskundetan erakutsitako goraka hori horrek emango duela horrela pausu izugarria, ez dala izango goraka da txikia, eta nik uste eserlekuetan, EH Bilduk irabaziko duela EAJaren aurretik. Baita ere, egingo dut beste apostu bat, EAJ eta PSEek ez dutela gehiengoa lortzen, eta nik uste dut alderdi popularrak emaitza pixka bat hobetu ditzakela Boxen kontura, eta zalantza gehiena dakat Sumar eta Podemosen emaitzekin. Nik uste Sumarrek Podemos baino emaitza hobeak aterako dituela, eta agian eserlekuren bat ere bai.
Ba, Laxe, apuntatu ditugu, zure aurreikuspen eta apustu hauek, ziur, datorren astean argipen batzuk izango ditugula, eta joko politiko honek oraindik ere, zati gehiago eskainiko dizkigula, Lander Ibin, eskerrik asko, geurean izateagatik, beste behin ere, gabon pasa. Berdin, aio. Y el eco me dice nada. Ayer grito nada y el eco me dice todo. Después de tanto todo, para nada. Porque la vida a veces es maravillosa y otras veces es una mierda. Y la vida se escapa por las costuras. Eta bai, egia galantak esaten dizkigu doktor Deseok eta urte luzez izan da gainera eta tradizioari eutxiaz berriz ere badatuz bueltan eta laster ere bira berria Gasteizen ekingo diote 2000-en eta hori laster batean izango da, apirila bukatu aurretik izango ditu geldiune gehiago, baina izue Francisek berak gaur Bilbo Handian ala Sinsorgan aurkeztu du euren disko berria entzun badatuzela bueltan. Empezamos de nuevo, nos veremos en la gira, nos vemos en las salas y nos vemos al aire libre. Eta euskal musikaren ikur garrantzitsu izaten segitzeko asmoa erakutsi digute, gaztelania zein euskaraz ere azken urteotan, eta Bilboko euskal musika edo euskal giroko ikur, baina haratago ere heldu den euskal taldea izan dena noski baietz. Doktor Deseo, ba, alaxe, bauaz. Alako egia handiak botata, batzutan egunak edo bizitzak gauza derrak utzutzen dizkigun bezalaxe biharamunean beltzak direlako, baina berriz ere altxa eta aurrera egitea dagokigulako. Mila esker hor bestalen izategatik beste behin ere, badakizue hemen bihar gueltan izango gaituzuela zintzo, bihurri, azido, baina fidagarri beti bezalaxeak, gabon basa, eskerrik asko. El cerebro centrifugando y la vida se escapa por las costuras buscando una etaca. Buscando mi estrella polar, cuando me pierdo en el brillo de tus ojitos, el mundo entonces tiene sentido.